Begien nekea. Egilea, saioa Hornilla Puertas. Edizio honetakoa, Ediciones Beta 3 Milenio S.M. 2024. 3 vbikoitza edicionesbeta.com. Liburuaren laburpena. Begiak nekatuta daude. Gizakiak lotzen eta urruntzen gaituzten indar ezezagun eta bitxi horien testigu izan direlako. Maitaleen kontraesanak hausnartu dituztelako eta naturarekin lotuta gineneko aintzinako garai esanguratsuago bat oroitzen dutelako. Begiek, alegin hori egiten dute beti, bidegabekeriak salatzen dituzte eta begirada kritikoa botatzen diote gure gizateari, gaitasunaren hainbat balio zaharkituak zalantzan jarriz. Ez dira mutu geratzen abusuen aurrean, begiek memoria daukate. Memoria gazia malkoena. Begienekeak miaketa egiten dio kanpoko munduari, baina barrunbeak ere aztertzen ditu. Gizakion existentzia ulertu nahian, zenbat gauza ikusi dituzte gure begiek. Aixarentzat. Lehenengo atala. Bizitza sekretua. Denbora harria. Denbora harri bihurtu zen eta aitzaren poro txikietatik, gorputz eta begiak sortu zitzaizkion denbora harriari. Denbora harria igatu zenean eta guztiz desagertu, denborak alde egin zuen. Eta nire etxeko atea jotzera etorri zen, denborak harri bihurtu nahi ninduen. Enaiz inorena. Gaur, enaiz zurea. Baina bihar ere enaiz zurea izango. Ez dut norbaitena izan nahi. Objektu baten gisa, denboraren hautsaz betetzen den portzelanazko tailua. Norbaitena izango banintz, derrigorrez norbaitena, beharrez edo nekez norbaitena, badakit, desagertuko nintzatekeela, baina enaiz inorena. Jakinaren gainean egon beharko zinateke, lorontzi huts bat ez baduzu maitatu nahi, haizearena bai. Banaiz haizearena, eta basoarena eta itsasoarena. Eta basamortuko soinuena banaiz. Banaiz gaueko izarrena eta ume galduen garrasiena banaiz ere. Banaiz lurrarena, elementu guztietna banaiz. Sample complete. Ready to continue?